Kaixo, txorinetarrok, ostirala, barikua, eta badakizue gaurko egunean ekartze ditugula beti famatuen errezetak. Edo aurpegi ezagunen errezetak. Eta gaurkoa, gainera, jaso dugu bidixo bat Nerea Garmendiana, eta, bueno, gero berak kontakozku, baina da, holako, bera aurkeztu zen reality batera, gastronomikoa, eta, bueno, platera hau aurkeztu zaben, beraz, plater beretan, berezisa beretako, eta nik gaur ekarri dut, baina, bidixua horti dauka, ez? Bai, eta espadakizuen Nerea Garmendian ordan, bueno, hemen daukazue bideoa, eta oin aurpegia jarriko diozue. Zelan ez da jakin berda. Batik. Kaixo, txorieneko famili politxori. Bueno, ikusten dezuten bezala, parkean nago kriston hotza ikendu. Zurra gorri daukat, ikenduen hotzaren gatik. Baina, bueno, zuekin egon nahi nuen txorieneko saioan, asko gustatzen zaitzuen saioa, eta partekatu nahi nuen daukadan errezeta bat, oso erresa dala, baina niretzako oso berezia da. Ze errezeta hau prestatu nuen Masterchef Celebrity saioan parte hartu nuenean. Eta nire errezeta da salmoia romeroan eginda, eta gero ajo blanco, ajo blanco jarri nion beran, hau da, lehenengo, ez dakit nola esaten dan, con una cama de ajo blanco. Oinarria. Gero, salmoia romeroan eginda gainean, eta gero gainean ja, bukatzeko, salsa ponzu. Hori da, niretzako errezetarik, ez dakit, bereziena, ez? Oraintxe bertan, bueno, oraintxe bertan, ze txuleto jon bat, da honlekoan, kendu da dira beste guztia. Hau da neke proposatzen dizutena. Zer iruditzen zaizue, ingo dezuten niretzako? Ingo dugu, zuretzako, Nerea, gaina, hain berezisa den errezeta bat, aldaketa bakarra da irromeroan biharrian, oreganoa ekarri hotela, ze pentsatzen erromeroa banaukara txorien, baina... Gure, baratzean, eta ez duz aurkitu? Ez dut aurkitzu. Orduan oreganoa ekarri dut, baina beste dena, pontzu saltza be erosi dut, bueno, almendrak ajo blanko aiteko, isokina be nola ez, eta naiz eta errezeta ez toztan pasa, nik nire bertxioa ingot, beraz, gero pasata perbila da kontauko zu. Ia zurean zerakoa den. Zuk hemendik abiatuta beste errezeta bat, ez, egon? Nirea, bueno, sashimi bat ingo duna isokine gordina, gero gainerri ingo duela sopletearekin, eta hau ere pontzu saltza batekin, baina pontzu saltza guk egingo dugu, erakutsiko dizu nola egin, etxean eikia balago, etxean dauzkagun osagaiekin, ero eskuraniko errez lortu aldienak, eta, bueno, hoxe, erreza eta oso esotiko baita ere. Oso, ondo, gaur Asia aldera goiaz, Nerea Garmendiarekin, eta errezeta holaxe. Limoia birrindu eta zukutu. Oreganoa, gatza, piperbeltza gehitxu eta nahasi. Jarraian, gurinakin pateantzeko bat egingo, 3 berakatz atal bertan birrindu eta nahasi. Gero txorrota bat olio bota, nahasi da, ore horrekin isokina margotu ondoren ordu erdiz utziko. Isokina zu bizian plantxan egingo, eta markatuta dagoenean 15 minutu 200 gradura laberatuko. Bitxartian, ajo blankoa egingo, horretarako almendra, ogisa, berakatza, ospina, gatza eta piperbeltza birrindu, eta gutxinaka olixua gehituko zau. Nasketa fintzeko iraztontzi batetik pasa eta gorde. Gero gurina berotu eta bertan berakatz txikitua eta oregano apurtxo bat zu baxuan kozinauko. Isokina prest dauenean labetik atara, nasketa gainetik bota eta azkenik plater baten ajo blankoa oinarrian jarri, gainean arraina eta bukatzeko pontzu saltxa apurtxo bat. Beraz, bueno, Nereak esan dau, errezeta erresa dala, baina tira, bauzkabe bere... Bueno, bere komplikazioak edo. Claro, agian, ikusi beharko denukena da, ez dakit, nahi eran izango dute telebizia espainiarrekoak, agian bere bersioa oso erreza agian zan, hori ere, ez dakigu. Baina azkenean diru, bi prestakuntza desberdin di, orduan, egia da, olako reality batek nik uste dut, exigituko zaitxula, ez? Eitzen. Esan dakoa, limoia birrindu, eingo olako saltza bat, isokina, marinatzeko aldozue ordu erdi ontzen utzi edo, zuzenean jarri, ze azkenean, badoia plantxan, gero laban, eta hartuko dau zapore desente. Eta, saltzak edo marinatzeko saltza honek aukiko dau limoian birrindura. Limoi zukua. Aukiko dau, segeixatzen dut, gurina eta berakatza. Berez, potentia. Realitua ipatu duzun ondan, ni realitiak hauek sukaldaritzakoak eta zen eus esatia. Ni sukaldaritza gustatzen zait, eta baina hor, eta nahi eta honik ulertzen dut, saltza pixkat behar da, jendien gantzatzea eta gustatzen da, realitiak hori bilatzen dute, pixkat
pikea, rollo ona, baina bestaldetik sirikatzea, bestela esaten dago jendiak ez zauela ikusiko. Ni egia da, enazela, realitiak ikuste ditxun pertsona, baina esaten du ez, realitiak beti daukiela, eztabaida puntu hori, ez? Polemika puntu hori. Badau bat zegoena aurrekin egiten zala, entzuten zenian aurrari, eta egiten zuten galdera. Eta zu nola pentsatu duzu, segatik otu zaizu pontzu... Aurrak kosinatzen. Bai, aurrak kosinatzen, eta gero galdetzen ziten elkarrizketa, ez da, zuri zelan otu zaizu pontzu saltza sartzea hor. Bueno, ikusi dudalako, pH neutroa altua zala eta ondo junko zala izokinaren gantze omega-3ekin, gero horrek kimika ingo zuela da. Zatezu, ai ama. Baina hori, gidoian irakurri zagelako, edo umiak berez... Baina hori teorian agertzen zen hitz egiten, ero ez da, nik, suposatu dut, hori ikasi ingo zutela eta prestatua zegoela. Ze bestela, hori, esan dut, horan pixkat exageratzen, baina zeuden batzuk ulertzen, ez dut zuela. Txo, ni baino beto dakizu, eta ni baino teoria gehiago dakizu, eta ni baino kozinero 10.000 aldiz ona basa, ez tala zaila, baina nahi dut esan, entzuten dituzu batzuk, eta ostra, hor zerbait prestatu daun, da, ze bestela esaten zu. Mutila hau izango da, bueno, ez dago izarrik zeruan, berak izango dituen, Michelin izar guztietarako. Egisa da oso, bueno, jakintxuak edo jakintxuegiak dira batzuk, eta egisa da, ez dakit, niri puntu bat emotu ez dela, atzera bezala, ez? Umiak azkenean ez diela ume, eta diela olako, ez dakit, minisukaldari txikiak, baina... Bai, hor, suposatzen du zerbait prestatu egongo dela, eta realitea da, nahi egiten dutelako, jendea ingantzatzeko, ez? Eta egia esan, horrelako saioak eta arrakasta izango dutela, uste du, ematen dituzte, eta jarraitzen dituzte. Eta gero profilak da, berdin da tematika izaten bada maitasuna bilatzeko, izaten bada sukaldaritzakoa, abenturakua, edo beti egoten da, beitu, pertsona nausi bat, gero egoten da bat, ez dana oso trebea... Perfila antzekoak egoten dira olakoetan, bilatzen dituzte nahi ume bat oso jakituria handixa daukana, beste bat trebea, beste bat ez. Da orduan nik uste dut, horrek bebai joku ematen dauela. A ber, jendeak esaten du baina, ikusi zu ez celebra, tipo hori nun aurkitu dute, kastina zertako dabe. A ber, ez dute nahi, tipo bat hola, superrona, serioa dana, eta ez dakizer, ez du jokua emango agian. Segun, bilatuko dute agian ere olako perfil bat norbait. Olako bat, irabazlia. Baina, behar dute pixat olan, zen egizu ezan, olan, ikutu celebreakin, jentia berataz hitz egin dezan, onerako ero txarrerako, baina berataz hitz egin dezaten, eta olako perfilak eta bilatzen dira, ez? Hor badago bat, bikotea bilatzekoa dagoena, esaten duzuna. Nun letxe, horre nondik, harri aspizten, eta pila bat, dauz olakoak. Osea, badago olako jendia. Bueno, kontu hori, realitiak, bueno, jente gustatzen dizkio, telebista guztietan, kate guztietan realitia daude, eta ni hori egia da, sukaldaritzako egetak gehiegi ezaizkit gustatzen da hori, baina, bueno, ez que nik ez dokat, txian telebista zemian, eta haiek ez da realitirik ikuste dute. Nik beti ikuste dut, txoriene. Bai, hori ez da realitatea, hori ez da realiti, bai. Eta ikusten duzu nirek hemen gazo delako, eta zuei ikuste zaitu horrei, hor bertan, eta eskertzen dizuegu, Hau esan da, Ajo Blanko. Ajo Blankoa gero joango da oinarri bezala, eta orduan izango da arraina gainetik, ontxe gabizela itzen arraina marinatzeko saltza bat, eta gero Ajo Blankoa oinarri bezala. Ajo Blankoa da sopa bat Andaluziakoa, esaten da dela gazpatxoan eta salmorejoan aitzindaria, eta hori, almendra, ogixak, oliba olioa, berakatza, ospina, uratakatza. Bai. Listo. Eta hau arabiarrek ekarri zutela esaten da, eta bueno, zati da aitzindaria. Bueno, besteak zer daukate, gazpatxoa zer dauka, gero beran edo eterrezan, tomatea, ez? Eta guk hauek Ajo Blankoa, gazpatxoa, salmore joentzun da, bueno, uda etortze zaigun normalean, ez? Egia da, barazkiak eta horiek erabiltzen direnak, bueno, udan ere badauzkalo, eta freskagarri hartzenan zerbait da alako, ez? Herria xearen, ero umilaren, ero jaki bezala izan da, zebeti bakizue, eskura dauden gauzak eta merkeak direnak, gaur egun almendrak ez dira merke, baina garai batean, bueno, bakoitzak, suposatzen dut, jentiak izango zituela, bere zuaitzak almendranak eta izango zituztela, eta haiekin, ogi lehorra egoten zala etxian, eta baratxuriak toki guztietan, da beti urte guztian zehar izaten dituela, bueno, hori nazita, azkenean, hemen dauko zuen edari hau, bueno, ez dakit, hemendik kanpo ere zautzen dela,
euskal sukaldaritzan erabilizan dela, nik goratzen naiz Martinekin bagenukala errezeta bat. Martinek zeukan bere errezeta bat euskal gazpatxoa deitzen ziona. Hemen txorienei esan dugu, pikillo pikilloekin eta botatzen zitzaizkiona, eta hori erabiltzen gendu nolako lasaina bat egiten zen, antxoa lasaina bat, non geruzak ziren pasta erabiltzen zen, baina gero antxoak marinatuta, eta honek gero eramaten zuen gazpatxo euskal. Gazpatxo hori niko lodia zala, holan emulsionatu egiten zen oliba olioarekin gero, eta bilatzen zen maionesa ikutu puntualan lodixka hori ezain beste, baina, eta, bueno, moldatzea dago. Azkenean errezetak esan dagoa, oinarria bai, baina, bueno, hau hemen papatean, ajo blankoa, punzua daukau, hemen juten ari gara, oin hasi aldera juten gara, gero izokina, ez da egitea, bueno, hartu eta toki ezberdinetako osaiekin, olako errezeta berezi bat egitea. Eta hemen agertuko zen olako mutikotxo bat, esaten, bueno, hau indut, segaitik Orion Saturnokin aline hor lerrokatzen danean gero, izokinari egiten dio zerbait orduan ponzuaren azidoak laguntzen dio. Horre badie, marketinean espertuak, horrek baina erabat. Adituak. Bueno, adituak olan marketinean, ez gara, eta izena berezisa ez dut zaborkitzu, izokina ajo blankoarekin jarriko zau, eta horretarako, izokinak, eramango ditzu, bi kosinatze prozesu. Lehengo ingo plantxan, holan gorritu hon bat emon, eta gero ingo duguna da labian bukatu. Orduan, 15 minutu jango da labian, barrutik eta gondo itxeko, baina kanpotik geratzen da nolan geruza lankurriskal hori, ingo, hemen sartaginean. Hortarako, hemen txorienen erabili izan dugu, saltzeituzte sartagin batzuk, aldituzula hemen erabili, eta gero zuzenian laberatu. Edo, olako labeko erretilu batzuk, indukziorako balixe da bienak. Hortarako, betxu, gutxi hau zikin jugo zue. Baina espaldin bakotzue, holan nik gaur ingoten bezala, listo. Hori betiko da, sukaldian, katxarroa, niri egia da, etxean eta esaten diate, elkarteetara juten naizenean, katxarro asko zikintzen ditu dela, baina banaiz, katxarroa zikin joala, garbitzen juten naizela, eta txokoetan da beti esaten, utzi, gero, pertsona hori garbitzeko eta, baina, gero erabilingo dut, saiatzen naiz, bigarren erabilpen bat ematera, ez? Atzo egin moduan, hamburguesak gorritu, eta sartai berdinean gero, bota horre txerri mamurtua. Eta gero gauza bat, deformazio profesionala edo esaten dana, naiz eta zuk jakin pertsona bat dauela gero garbitzeko, da zehose, zuk ezin josuna egin. Holan, dana ere hor arraskana pila gauza jarri. Hemen txorienen, igual ze egisa da ez daukagula denbora, eta programa bat da, baina etxien, nik ezin jota hau. Ni zikindu ala garbitzen juten egin. Hori da. Eta, bueno, lehengotamein, tokia aurrezten duzu, ez da kostatzen, ze gauza batzuk egia da, lehortzen badira, gero beratzen ero jartzea komeni da, ero bestela ez dira ondo garbitzen, kosta egiten da gehiago, orduan, zikindu ala, jun garbitzen. Eta, bueno, gaur egun etxean gehieno garbigailua badaukagu, ez? Non ipotz batzu dauden, horiek gure lan egiten dutena, hori aurrei asaltzeko, asaltzen da, bost daude. Bat egiten du busti, besteak igurtzi, besteak garbitu, besteak botatzen dira hori dirdira emateko, eta besteak lehortu. Eta kosinatzen dauenak? Kosinatzen dauenak, ze badau liburu bat zuen platera garbitzeko hor makinean, errezetak. Liburu bat dau, hortaz? Liburu bat dau, hortaz, bai. Zakin horbaitek ingo ditxun, baina badau, mikrobien labean kosinatzekoa, badau, labian kosinatzekoa, labean. Eta badau, bai, platera garbitzeko gaiuan, kosinatzeko liburu. Hor, lehioak osteleitza eskola, gara zuen oso interesgarrean liburu bat, eta gehien bat zan itxuengan pentsatuta, eta zan hortik zijoan, nola da, hartu, eta dana mikrobin labean eiteko errezetak ziren, eta ziren dana denborak eta temperaturak. Eta orduan, pila bat errezetak zeuden, moldatuak, gaur egungo errezetak, eta hemen hau esan nien behar dut. Badak nire lehen guztua da, eta gehien bat horregatik nire lehen guztua dalako. Gure familia, niko sukaldaria dela esan dezakegu. Aitxon amonak, hor sukaldarekin harreman handia, nire izeba guztiak eta aitea mundu ontakoak, ni sukaldaria eta ez da izan. Baduka lehen guztu bat,
Hau da boa baten moduan, konstriktor baten moduan. Hau da, jaten du gozea dukanean. Ez dauka gozerik, egon alde egun bat jangabe. Gero jaten du pila bat, eta sabelekoa guztu arte, ez du jaten berriro. Bere errezeta fetitxea orain badakizu zein da? Zein. Hartzen du, hiru katiluka da uranak, eta bat arrozana, mikroin labean sartzen du, gaz pixkatekin, eta baina esate izu, zigor, eta zoragarri geratzen da. Eta arroza bertan iten dago. Eta arroza iten dago bertan. Eta geratzen da ondo egosita, ez da izer, sartzen, eta nik. Zigor, igual. Pablo, mesez, hau jende aurrean ez esan. Pablo, zuri esateko da, guk txorinen nolako gauzago ekarriko ditugu, zen ikusten dut, igual pantaialdian dauen beste jende bat, igual, errasta luze bat, baina lagungarri bezala arroza itxeko, behitu gaur, hemen sartuko da. Vitali. Truko berrixak ematea. Vitali. Aukera bat dagoela hori iteko? Bai. Baina botaiozu baratxuri atal bat, botaiozu zerbait zapore, ze botako gero tomatea bota gainetik eta jazta. Bueno, tomatean zapore izango du. Ezin dut. Zukaldaitzeko problematean hori esentaz. Bueno, izokinak hementxe dauka, gurinan zaporia dauka berakatzana eta limoiana, hau ingo, laberatu 15 minutu, 200 gradutara, 180 gradutara, eta jarraitzuko ajo blankoarekin. Vale. Nik erromeroa ekarri barzen nolakoan erromeroan inguruan nahi nizun izan, hemen daukagu gure lankide bat, eno izaten izena, ze gaizu alesa zerratu iten dela bestela, eta beti erromeroa ateatzen danean itxa, ez da izan, jartzen du lan kuranderoa hotza erolan eskua irakurtzen dizuten hoien ahotza jartzen du da, erromero pixa bat hemen, bueno, erromero esaten zan garai batean, holan espiritu txarrak eta isutzeko eta usatzeko erabiltzen zala eta ona zala. Hortik niri sukaldaritza mundutik ateratzen hauzu eta erromeroa izan dut egia da armairuan zintzilik, ze gustatzen zaitu zai ematen duena, hori gustatzen zait, baina bestela ez dute holan gehiagotan erabili sukaldean eta holan zintzili, baina gero, bueno, olioa erromeroarena bai erabili izan dut, ze gaina gogoratzen naiz, hemen garbine larreak egin zuela eta masajeak emateko oso ona da eta, bueno, inziun txorienen poto bat, eta hau da betiko, ez dakitzen bat urte izango dituen poto horrek, baina bikoteari masaje ematen dionean, horrekin ematen dio. Beitxu, esaten dago bai, ona dela hilia lusatzeko, eta nik entzuen den, lusatzeko, eta azteko gehiago? Hori da, azteko gehiago edo daukotzuna bai, askarrago azteko. Nik ez du nahi gaztea, ni nahi duana da, ez erortzen jutea, daukadana. Hortarako ez dakik balixo dago. Bueno, ajo blankoa, Patri, zer eramango du horrek? Normalian, eramate ditzu almendrak, azalbarik erabiltzen dienak, honek bai, kotzue azala etxean kentzekua, uretan bildu, da gutxinaka beguntzen dienean, banan azala kendu. Edo batzutan erabiltzen die bai, almendrak gordinak. Hau da, txigortu barik eta lehortu barik. Baina zurituak, ez? Bai, zurituak eta zuritu berriak. Eta horrek, omen daukiolan zapore berezeixa. Baina horrek aurkitzeko, bai omen diela, bape erresak edo, berez hementxe asko estienak erabiltzen. Hementxe haukau, almendrak, ogia. Berakatz ataltxo bat bai jarriko dugu. Eta gero daukau, xerezko ospina, oliba olioa, gatza eta ura. Ura hotza nola ez? Eta ajo blankoari berakatza botako dio, Bai. Bitxia, Bitxia, Ajo hortik etorriko alda. Aito, hemendik, gero guri agian euskerako susantzen digute eta jartzen dugu, ajo blanko ingo dut, baratxuri zuria. Ni hortan naiz izena, bera, ajo blanko bada, ajo blankoa danok urartzeko da, hartuta guk marmitakoa hemen dugu, eta ez dakit, Espainiako ez dakit ze aldetan dituko baliokete de la cazuela, o de la marmita, o ez da izan. Ez, izenak horrela eta gaina ajo blanko moduan denok urartzen dugu, ez? Bueno, ajo blankoak, esan dakoa, almendra baratxuria, ospin txorrota bat, xerez ospina normalean gomendatzen dute, beraiek beralde hortan. Eta hau da, bueno, ez dugu, nire hartaz ez dugu izan, ez? Nire hartaz ez? Ez dugu lehitzen. Nerea Garmendia. Ez dugu, aurke bideo ikusi dugu, baina, bueno, Nerea Garmendia nik neuri, ikusi eta baina zeman dit etortze zen lehenengo. Horrein zan ezaguna, ez, Euskal Herrian. Eta gero, bueno, hombre, nola ez, gure zuzendari goitxitandiarekin ere akelarren egon zan. Baita erean ikusi genuen, hainbat eta hainbat, bueno, Euskal Herritik ere salto egin zuen, mugetatik, Euskal Herriko mugetatik atera zan, eta Espainia aldean ere horrein zituen los hombres de Paco eta zan olako allí abajo eta... Bai, da holan seriak, eta nik ikusi nauen, Urdulizen, oindala...
zenbat urte, 8 urte edo bakarrizketa baten. Billo. Eta bakarrizketak eta bai, itxu, beraz, artista da, A ver, oin nabil bakarrizketa batekin, con canas y a lo loco. No, con taras, con canas ninas. Eta tara, bueno, tara agian, bai. Hori atara behar du nik, con canas y a lo loco. Zigor Iturrietarekin. Eta zure bizitzako fase ezberdin guztiak holan, egia da, honekin, ile urdinarekin beste seriotasun badaukat, Eta itxoin jartzen baitu betaurrekoak. Betaurreko jartzen ditudanean ja beste pertsona bat ematen du. Era bat ezberdin. Bueno, antzerkian ere izan da, telesaietan, telebista programetan ikusi dugu. Eta esatezon, bueno, aurpegi ezagun bat, behazaindarra. Eta, bueno, gu hemen, celebritya dela izan beharko dugu. Programa hortan, celebrity moduan eraman bazuten, Patri. Celebrity, nahiko celebrity da. Bai, bueno, eta gu ezin gara, bueno, gero, jarritxo ezin gara kejatu hemen, egon gara bideoa jartzen da, minutu eta piko irauten du bideoa bereak. Izan ditugu txorienen famatuen eskaeretan, 20 segunduko bideoak eta minutu eta pikuko, orain noik errekorra bera dauka. Bueno, WhatsAppean bakizu jendiak oitxura daukala holan. Audioak eta bialtzea. Kontatu dizute. Kontatu diate, norbaiti bialdu ziola, hogeita piko zebat minutuko. Hori zer da, hori da podcast bada. Nik entzuteitu podcastat hori baino askoz laburragoa direnak. Nik nire bikotea bialtzen dit inoiz minutu eta pikukoa eta jartzen dio velocidadian topera. Minutu eta pikukoa luzea pentsetan gatzo? Minutu eta piku oso luzea. Honetako lagun bat? Padre, minutu eta piku lan egonin barda, inokin itzegin bueno, gabe. mutil. Minutu eta piko. Bai, eske ezin dozu, gaina ez dozu ezer esaten, holan, zauz? Bueno, gaina jendeak egiten du, okerra. Holan, aizue, holan entzun alda, berdin, Nik holan ikuste joan, Marciano izango bazen kaldetik entzuten. Ni holakoenaz, talde horretakoenaz. Hementxe, nik askar kontakotzu, bestela, minutu terdi baino gehiago tardatan bat igual zigorrek bronka botakozta. Hementxe, ajo blankoa egin jot, eta irestontzi batetik pasot, azkenean, finaua lortzeko testuria. Orduan koieratxo batekin, eta normalian ajo blankoa hotza eraten da, ez? Orduan, hau ingo gauena da, oskailuan sartu, eta gero, holan zerbitzatzerakoan, edan, mahatz batzukin, edo fruta batekin, ez? Meloiakin. Baina, gaurkoan, izokinakin doienez, nik uste dut, hobeto badauen temperaturan, ontxe, gela temperaturan edo giro temperaturan, ze hotza goten bada, eta gero, izokina labetik atala berri, ez dakit zentzu asko daukan. Bueno, daukau. Martxan, lehengoko zatia, izokina. Martxan, bigarrena edo, bueno, ja, ein ja. Eta ontxe, bueno, eta ura bota diozu eskatu dizuna, ez? Hori da, eskatu ez dana. Laugarren pausua, pontu saltza. Prestatuta, zuk etxekoa egin bezula. Eta gero egin got, hementxe, gurin apurtxo baten, erregozi berakatza eta oreganoa. Berez? Beitu, gero, gaurrezko saioaren bukaeran, zerbait kontatuko dugu. Eta badaude batzu alako kondaira batzuk, badakizu, mitoak, gezurra dala esaten dana, gaurkoa egia da, benetan. Baina hor badaude, eta jendeak sinisten duela mendeetan zehar, ez? Hori holen esan da. Bat, Hitlerren eriotza. Batzuk esate dute, ez zala hil, aurkitu gero Espainiero Ego Ameriketara juntzala, eta ez da egizer. Bueno, hori nik uste dut historia kanala olako hori norbait sinisten da, Gente pila batek, zuk ez tozu entzun, zenbatek ez tozu entzun Michael Jackson bizi dagoela oraindik. Hor da, hola. Eta Walt Disney izoztuta. Walt Disney izoztuta. Zeran da beste hau tupearena... Elvis ere biziri dagoela. Bueno, ja biziri badago ere, izango ditu 207 urte, erolan, gutxien, ez? Ja, ez dakit, egongo da, eta 500 kilotan, noski, egontzan ritmoan azken aldian. Nik enekena Paul McCartney bikoitza. Ze Paul McCartney antza, 1976 urtean hilin zala, baina, karo, orduan, Beatles daudana puri-purian zegoenez, bikoitza aurkitu zioten. Hori nik uste, Paul autentiko, Paul gaina jatorra da, ekologista eta simpatikoa, ondo erortzen zait. Ahotzo nahi izateaz gain, oso jatorra da. Ilargira irestenen muntai bat izan zala. Nik horrek usi nuen reportai bat, Stanley Kubrick izan zala, ze ikusten duzuen bandera estatu batuetakoa, haizea mugitzen dagoela, eta han goian ez dago haizerik. Berez erorita egon beharko zan. Bueno, gero hor esan zan, ez benetan... Zebat teoria konspiranoiko ikusi dituzu? Ez, baina horiek, haizerik ez dago,
kartoi bat izango zan, eta hola, Bueno. tela, burni batzu sartuta izango zituen, ekusin behar zan, hombre, jakiteko nortzuk igor ziren ara. Ez Egin zara kasu- laika txakurra izan egon zana. Beraiek izan zirela, ez? Guri egin kasu, sukaldaritzan inguruan, eta ez hainbeste, beste jai batzun inguruan ez dakigu askota. Baina hori entzuten dala, Entzuten da. Beratze globalarena gezurra dala. Titaniken ondoratzean nahita izan zala, hor Bermioko arraunlariak antzi zela, eta pon, hartu eta eman ziotela zean da palarekin eta urperatu inzutela. Osa, olakoak pila badaude, baina eske, Patre, guk oinemen barriten du, baina dau jende bat Bai, defendatzen duela benetan hori defendatzen euneko dauna. eunean. A ber, Ene. Martiarrako espazioan zerbait egongo da, nik sinisten dut. Zigor, danetatik egon bida. Bai, baina, a ber, nik, gu, esan behar nuen, dauen, unibertsoan dauen espezie askar bakarra gugara esan behar nuen, ez da egit askarra gare, baina zerbait egongo da, espazio guztian zer bizi egon behar, Teoria- nik uste dut bizi egongo dala. Teoria horrek bota ostian askarra garela esatia, ausarta pentsatzen gara. Oso. Hementxe. Baina, holako pila badaude, eta nik hori, a ber, zuek uste duze, uniberso guztian zer gu bakarrik gaudela? Nik uste dut, ezetz. Zigor. Hemendik milioika urtetara egongo dira, baina, bueno, norbait, zerbait, bizia egongo da. Biteli, kontatu. errazen da. Hementxe, erregosten, hau, hola, berakatza, oregano apurtxo bat, eta gurina, hau gorritu arte apurtxo bat, eta saporia hartu arte, bauko ajo blankoa egina, eta labekua geratzen jako 4 minutu. Labetik ataratzen danian hau, botako zau saltza gainetik, Venga. eta zerbitzatuko pontzu saltzakin eta ajo blankoarekin. Oso ondo. Hapa nerea. Pipi, entzun duzu? Ez, hombre, zuri bai, pipi. Bai, legatzen jarri du pixka berando, baina pipi induela onartzen dugu, Oiene. Mentxe. Horre gaina, burnizko erretillo batean sartu dut horreka, beroa hartzen dute hauek. Baina, hone balio du hemen, Hartzen da, bai. indukzio hartzen du baita. Balio Bai. du indukzio hartzeko honek. Bai, lehen esadotzu dena. Agundu dator. Hemen txaukau ajo blankoa, nereak esan bezala, ohe bat eitzen, Vale, hola noinarri bezala, jak. gero ingo, basatitxo bat jarri, Eta nola otu zitzaion pontzu, ni egia esan hemen. ja, Baina, gurinakin eta ez, bai, holan. Eta gero botako zau. baratxuria eta Hori da, gurinak indako olio erre hori. olio erre bat. Hemendik, honei bebe botako zau. Gerorako, Vale, eta gainetik pontzu saltza. Zu gero erabili behosuna bai. bai, hori da. Hori da, ala ba. Joe. Ene, zeitxura. Eta honekin ez zauen realitia irabazi, Ba, bitu hori ez dakiko ez Gustot? behiratzea da. Garaia aterako zela. Nerea zuretzako isokina ajo blankoarekin. Eta Romero erara biharrian, oregano erara. Balio, digo, Ale ba. Egia da igual, ur gutxiago botata, ajo Loditxoa. blankoa izango zen loditxua. Orduan saltza antesturan arabera. Ona. Baina, ajo blankoa da zerbait, normalen eratekoa baldin bada, bueno, hor zuek jolasten jumar duzu, Hori da. eskun ura botatzen. Testurakin. Oso Hau goxua erra da. hau. Erra. Oso goxua. Bai. Eta ontxe isokina beste era baten. Bai, bueno, izokina, baten ere gordinek. Gordinek. Sashimi egin behar du hemen, sashimi hau da gordina, eta horrekin, holako... Mira, nik Albiste bat emango notize bat emango Baina ez bota, ni bota, Bale. ni bakin. Ez jun, segi gurekin. Izokin sashimi gainerrea pontzu saltzarekin. Ba, bueno, itxura ora daukalako, naiz eta nik ezin probau, zigor. Zeba. Aurdun nauta! Ai, ama! Ai, ama! Zezo, Soizonak! Ai, ama! Eta zer, eta... Hementxe da! Ni barekien, Zuek ez. Hombre, zuk esaten zion, baina
Potoltzen ari da, baina ez dut atezebe esango. Bai? Bueno, bai, Bueno, gero. Horren besteko nideko teta. Eta no, orduan. Bueno, bai, albiste hori izan, orduan, zure pediatraz esan digu, hau ezin duzula dastatu. Nire pediatrak ez, nire emaginak. Ondino pediatraren askoan. Ez que ni pediatra munduan, guztia sartuta eta. Ez, karo, gauza gordinak eta ezin jotela jan, orduan, igual, hemendik txorienen, hemendik aurrera, igual, gauza batzuk probatzen, ez toztazu ikusiko, horregatxi da. Orduan, ni doblea. Osa, geixo zuretako, olako geixo bekarriko zuzta. Hombre, dana gordina, hemendik aurrera, dana gordina, eta olako gauza. Ez, kasualidade hau izan da, baina, zengo diogu, eta zenida estatuko dut, eta esan dakoa, honekin erakutsi dizugu, ponzu saltza nola itendan. Sashimia, ez da sashimi izango, ze badakizu sashimi askenean dela, solomo pusketa gordina jaten dutena normalian, beti, eta gukingo dugula, bai, gainerri ingo du, zen niri ikutu hori holan sopleteak ematen diona gustatzen zait. Nola itendan? Super erraza, horrela. Saltzako osagai guztiak lapiko batean hasi, irekinaldi bat eman, iragazi eta gorde. Izokinari ezurra kendu, xerra loditan moztu, eta gero olio pixka bat gainetik eman ondoren, sopletearekin erre eta ponzu saltzan bustita dastatu. Orduan, guk ponzu saltza ingo dugu, eta hemen osagaiak olan bitu, ez ditugunak inoiz erabili, bakarrik juzu saltza dugu, juzu limo, erala olako zitriko bat, beste zukua da, ere juzu frutarena, beste ana bai daukagu, soja saltza normala, soja saltza iluna, gero hemen daukagu, hau da, arroz ospina, erabili izan dugula, mirin ardoa, dala kozinatzeko japoniarrek erabiltzen dutena, eta ero katxubutxia, hau da, olako olatak atun lehorrarena. Eta beraiek erabiltzen dute, holan, beraien esan desun, indarra emateko, arraiz salda egiteko. Orduan, osai guzti hauek hemen sartuko ditut, alda ero gordinik, otzean utzita 15-20 minutu pausatzen, ero askarraldera inda, irekin aldi bat eman, eta listu. Orduan, osai guztiak hemen, eta ero jungo naiz, ezurrak entzen izokin honi, mesedez, sashimi egiteko, aldameneko aurdune onero ez, freskoa. Izokin freskoa, mesedez. Ondo, oso. Hori esan, arrandegian. Hori da, goxua, eta ontxe, juzuan ikustot, txorienen gainera ez dugula erabili oinarte, eta zitriko bada Japoniatik datorrena, baina gaur egun Txinan eta Korean bebai asko kontsumitzen dana, eta izango zen itxuraz, behintzat mandarina txikitxo bat, holaxe, baina daukola, zapore potentzia, holan, garratza da, eta potentia da, limoian, eta mandarina txiki batean holan antzeko, eta pomeluan bai puntua bai bauka, da, bitxia omen da. Nik hainbat errezeta aurkitu ditut, sukaldaritza japoniarrekoak eta lima sukuarekin egiten dute ponzu saltzarea. Bai, ponzu saltza egiteko lima sukuara egiten dute. Guk erabiliko duen guztia, lima darekin. Eta horrekin ja spoiler egiten dizuet, astelenean zer datorren, lima kontua. Baina, honi, irekin aldi bat emango diogu, eta esan dakoa, ezurrak kentzen jungo gara, gure izokin honi, erdiko hauek, bazten dituzue pintzak, berezia direla. Horak ez bekaina depilatzeko eta. Hau dira, bereziak arraiari ezurrak entzeko. Bai, aputxoa lodixaua die eta zapalauak, ez? Horretarako. Eta, gero egitara, juzua guk hemen ez dugula erabili freskuan behintzat, ze oso zaila omen da aurkitzeko, garestixa da, hemen Europan, eta ez da ikusten. Horregatxik beti ikuste dugu nien, ikuste dugu saltzetan, olaxe saltze dituzte purean, birrinduta, sukuan, eta olaxe. Da oso aromatikoa, eta da oso ezaguna, bere azalagatik eta sukuangatik, baina omen da mamitsua eta pulpa, mamia eta pulpa ez da oso atsegina. Igual oso mingotza. Bai, da orduan ez da fruta moduan jaten, baizik eta, purean edo birrinduta edo sukuan edo azalan birrindura, prestakuntza desberdinetarako. Normalian gazixetarako, baina gozoetarako bebai erabiltzen da, eta ontxe, atzo aipatzen genuen kokteletan. Atzo blodimeria egin gauen, baina badauz koktelak bebai asko juzuarekin, zapore berezixa ematen dutza. Eta nik uste bebai, asko saltzen dauela, ez? Hau, ponzu saltzarekin, edo juzu saltzarekin da jendeak esaten dagoen. Exotikoa. Exotikoa da holan, berezia dana eta dana, beti askoz gehi esaten. Hori da. Azala, hemen, alde baten, hau ez du behar ezetako, eta, ez dakit ikusi dituzuen inoiz, normalean, hauek izaten dira beti, atuna da tipikoa, eta izokina, eta beti izaten da, lauki adreilu bate bezalakoa,
Eta ero mosketak normalean izaten dira, beti arte zein beharrean, egin aldala artez ere, bueno, ba, holan, aldamenera, hau lehengoa, eskenuke jarriko, eta gero, bueno, ba, lodiagoak, finagoak, baina gorputza behar du, Hemen, usaia, ja, badator, hau, Nabarmen. kendu ingo dugu, eta esan dagoa, utziko hor pixkat infusionatzen, ze azkenean hemen dauka hori, katxubuzia, usaia benetan potza irekitzen duzunean esaten duzula. Hau da, perrin zadatzo hau ginen hitz egiten. Ba, hau da, antzeko. Azkenean, arrain lehortua da, orduan arrain lehortuak usaina txegina ez dauka, baina gero saporian dauka intentsitatea, ez? Hau, sashimian mosketa, normalien erabiltzen da, sushi jatetxeetan eta jatetxe japonerretan, holaxe, satika jatzeko palilluekin, soja saltzan apurtxe bat igurtzita, edo bestela bebai nigirien gainean, hau da, honek arroz bolatxoak egoten dienak, holako... Nigirien gainean fina moztu beharko benuke. Hori da. Bueno, gero, japonera joaten zarenean, hor, kristoneko zatixak jartze dutzu, Osa, ez da eben bezala. Eta Japonian beste ohitura badaukie, yuzuakin kasunetan, ditzen dela ofuro yuzu. Ofuro yuzu. Eta, hau da, neguko solstizioan jartze dituzte bainuontzian, yuzu zatixak, eta honek emote dutzu, urte horretarako, oparotasuna, osasuna, sorte ona, guk, bakitzuk ezetz, baina guk 31an matza jate ditzugun bezala. Bai. Eurak solstizioan, bainuontzian, yuzua sartzen dago. Ohitura arraroan mundu guztien zer. Hori da, badauz. Eta respetatu inbar ditugu. Badauz. Bueno, hauek, moztuta eta ja prest, eta kontutan izan da orain. Gainerrin bar dugula, txasue jarri olaren gainean, edo batzuk izango dituzu etxean olak plastikozko horrek dienak, plastiko horrekoak. Kontu zibili jartzazue, edo later baten gainean, harri baten gainean, zerbait, zezua eman behar diogu. Honi, hau niri asko gustatzen zait, egiten ditu denean etxean, sardinak eta marinatuak hartzen dituzue, eta marinatu eta gero, emaiozue olako soplete batekin, ze gaur egon sopleteak eskura da ditugu, azalean ematen badiozuelan gainetik, hau barbarinakin zoragarri geratzen da, ematen diolako txingar zapore bat, txingarrik egon gabe, eta beste gauza da. Eta guk hemen ez dauko ohitura, baina Japonian asko erabiltzen dute sopletean, kalian kozinatzeko, eta arraipilo bat, holan gainetik hartu, eta egiten diote bakarrik gainerre, eta barrukoa, esan dezagun, gordina, eta gaineko holan gainerrikutatik. Hau, sushian ezagutzen da aburi sushi bezala. Aburi? Da, sushi gainerrea. Bai. Zemadakin, guztuzue? Bueno, gutxi baina, plantak itxen dut, gidoia da irakurtzen dut eta. Esan, behar patria, izan detaile bat inoketzekiela. Bueno. Tasio, Anastasio. Txisteza da, txorienekoa, mundu guztiak maite duela. Detaile hori nik uste dut jende gehiago ezagutzen dagoela. Bai, ez dute botako, baina bateo hongo da. Ikusentzule bat hor barria dela eta agian barri egin du. Egunean botanuen hori ez da olako batean eta gustatu zitzai. Dauzkagu olako txorieneko klasikoak eta eragiok mutil, aurreko danbolin horri, da, dauzkagu, beti agertzen dien olako esaldiak gure sukaldian. Padre, hainbeste urteetan, zenba gauza esan ditun, ez errepikatzea nik uste dut dela zaila da. Ezinezkoa. Zaila da, hori da, betxu, nire gainera ez dagoenez ikusten, esan naik, nire ama ginarrebak hori iten dau. Anekdota bardina kontatzen dutzu, 15 aldiz, da joaten zare domekan bazkaltzera, eta anekdota bardina eta nik esate dut. Gainera nik anekdota bukatzen dut, bai, da hori da, insinunian ez dakizer, eta berak, bai, eta gero joan nintzen da nik. Ezagutzen, kontau ez da zu, ez dakizen bat aldiz. Baina txorienen bardina, guk hemen errepikatzea itxugu gauzak, da zuek hor egongo serie pentsatan. Berriz hori, bai, berriz. Biteli, ni hor zuramagin arraban aldeen bardut, eta ez da eta din kontua da, baina etxean esaten diate... Zue errepikatzea itxuzula kontuak? Ari naizela hortan ere. Eta lehen uste dut horrelako, bai. Izango da ama bilatzen zarenean, edo aitxa bilakatzen zarenean igual? Osa, ni berdina izango naz? Okerro, ba. Beti ondamenekoa, beti okerrago, norbera honen. Ez dakit, baina egia da, bai, gure txian, esate, aita, hori kontatu zen nion lehunean, ja, baina ondo, ez? Bueno, ez que hainbeste guztau jatzunez, anekdotea berriz kontakotzuen. Berrio kontakotzuen. Bueno, hemen, gure pontzu saltza, bakizu olako jarriko du erretillo batean, bustitzeko pixkat horre ere, jendea, juten danean... Osa, ez da gainetik botaten. Ez, gero, bakoitzak busti,
Niretzako makiltxo ekarri ditut, Ja, gaur, vale. aldu makilekin jan, eta hemen bilatuko duna pizkat bustitzea, baina ez gehiagik, ze badago jende bat, soja saltzan da sushi eta hartzen duene gehiegi gustitzen duela. Eta ia, zaporea gustua dela, baina apurtxu bat, ez mucho. Hori da. Neikua da, Esatela, gainera, sushi jatetxe honetan, holan benetan onak dienak, horrek ez dutzu ez soja saltza bezemoten. Hemen daukazu gure izokin sashimia ponzu saltzarekin. Eta ontsi, dastatuko du bakarrik zigorrek, Zer sorte, Jo, eskerrik asko, benetan detaile bat. Ez horregatik. Zure aldetik eta... Bueno, hemen, esan dako ikusten duzu, bestaldea gordini dago, egin gabe, busti pixka bat. Zela angoxua? Bo! Ez hainbeste ez. Super txarra! Zati, eskerrak, ez da hojaterik hau lagunok. Imaginatzot baietz. Bai. Goxua egongo dela, baina, bueno, hilabete batzun ostien jango lasai. Hori da, zu lasai, aste burua, ate joka, horre lagunekin egon gozatuta, eta nik astelenean prostatuko dizut postre bat zein. Ostra, ia dana janan duzun. Merengea janan duzu? Ba, igual ez. Hene zigor. Nik behintzat, nik zuretzako bat, bai, ekarrikot. Bale, lasai, jango dut nik ere hori dana. Ez da pasatzen ezer. Lagunok, zuek aste buruna pasa, biteli berdina, bai. astelenean, nik usten gara. Agur. Agur.